Francesca Albanesek jasoko du aurten René Cassin saria. Eusko Jaurlaritzak Nazio Batuen Erakundeko Palestinako lurralde okupatuetarako errelatore bereziari emango dio giza eskubideen aintzatespen hau, oinarrizko eskubideen eta nazioarteko zuzenbide humanitarioaren defentsan tinko aritzeagatik, EAEko gobernuak adierazitakoaren arabera. Sariaren epaimaiak Albaneseren egitekoa goraipatu nahi izan du, giza eskubideen urraketak ikusarazten, zigorgabetasuna salatzen eta nazioarteko arauak benetan betetzea eskatzen gauzaturikoa alegia, gatazka eta okupazio testuinguruetan dauden pertsonak babesten laguntzeko. Jaurlaritzak 2003 urtean abiatu zuen René Cassin sarien ibilbidea. IESaren nazioarteko eguna da gaurkoa, abenduaren lehenengoa. Horrez baliatuz, diagnostiko eta antzemate datuak plazaratu dituzte hainbat erakunde publikok. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak esaterako, urtero, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 125 bat kasu antzematen direla jakinarazi du eta diagnostikatu izan dituztenen bataz besteko adina 37 urtekoa dela. Nafarroari dagokionez bestalde, 2024an urtarrila eta iraila bitarte 33 kasu detektatu zituzten, adinari dagokionez EAEko datuekin parekatzen direlarik. Diagnostiko gehienak gizonezkoek jaso zituzten Hego Euskal Herrian. Ipar Euskal Herriari erreparatuz azkenik ez dago lurralde horietako datu zehatzik, baina Akitania berriko eskualdean 171 kasu berri antzeman zituzten 2023an. Lanuztea gauzatu dute astelehen honetan Euskal Herriko Unibertsitateko Leioako kanpusean finantzazio falta salatzeko asmoz. Labs, Teilas, ELA eta LKN sindikatuek deituriko mobilizazioa izan da eta datozen egunetan EHUko beste kanpusetara zabalduko da. Asteartean Donostian egingo dute protesta, asteazkenean Gasteizen eta ostegunean azkenik Jaurlaritzaren Bilboko delegaritzaren parean. Antolatzaileek plazaratutakoaren arabera, 2026ko aurrekontuetan, aurreko urteetan baina diru sarrera handiago aurreikusi bada ere, honek ez ditu oraindik EHUren beharrak asetuko, ez da barne produktu gordinaren 1% iritsiko. Honek finantzazio eskasa islatzen duelarik. Gabon guztioi eta ongietorri abenduaren bateko albistegira. Irunberriko 4 kide prozesatuko dituzte epaitegiek La Vueltako azkeneko edizioan Palestinaren alde eta Israel Premier Tech taldearen parte hartzaren aurka eginiko protesten harira. Irunberriko 4 lagun prozesatuko dituzte La Vueltak Euskal Herria zeharkatu zuenean egindako protestengatik. Izan ere, abenduaren 18an Agoitzeko instrukzio epaitegietara deklaratzera ditu dituzte. Ustezko lesio delituak, zirkulazioan arriskuak sortzea, agintariekiko desobedientzia eta desordena publikoa egotzi diete. 4 herritarrek komunikatu batean ohartarazi dutenez, ez da izapide judizial soil bat, Palestinaren alde ahotsa altxatu izanagatik beldurtzeko ahalegin zuzena baizik. Era berean, errepresioaren aurrean atzera pausurik ez emateko deia egin dute. Bestalde, isunak jaso dituztenei salaketa jartzera eta euren egoera ezagutaraztera animatu dituzte. Irailean, La Vueltak Irunberri zeharkatu behar zuenean, hainbat pertsonek txapelketan parte izaten ari ziren Israelgo taldearen aurka protesta egin zuten. Israel Premier Tech taldearen partaidetza lehiaketatik kanpo uztea aldarrikatzen zuten. Istiluak egon ziren beste hainbat egunetan ere, eta azkenean Madrilen helmuga zuen azken etapa bertan bera utzi behar izan zuten antolatzaileek. Berrogeita 5 urte eta 23 korrika geroago, korrika antolatzeko behar izan berberak ditu AEKak. Euskararen aldeko kontzientzia suspertzea eta dirua biltzea eguneroko lana indartzeko. Lehenengo korrika 1980an abiatu zen oinatitik. Bada efemeridea baliatu dute korrikaren sortzailea komentzeko eta korrikaren aldarrikapena gogoratzeko. 45 urte bete dira lehenengo korrika oinatitik abiatu zenetik. Euskararen aldeko urtebeteko kanpaina moduan jaio zen, baina korrika sortzeko arrazoiek hor segitzen dute oraindik. Euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa eta helduen euskalduntzea lehen lerrora ekartzeko eskatu du AEKak euskararen etorkizuna jokoan baitago. Helburu dugun Euskal Herria lortzeko ezin dugu ezer geroko utzi. Orain da unea. 1980an abiatu zen lehenengo korrika Oñatiko unibertsitatetik. Efemeridez baliatuta AEKak korrikaren sortzaileak eta 1980ko lasterketaren hasieran protagonista izan zirena komendu ditu Euskararen aldeko ekimenaren aurreneko edizioa hasi zen lekuan bertan. Lehenengo korrika.
Ane Elordi korrikaren arduradunak korrikaren sortzaileak aipatu ditu, orduko AEK-kide guztien eskerron adierazi die, baita lehenengo korrika hartan protagonista izan zirenei ere. Bestetik oinatiko ekitaldiaren bigarren helburua aldarrikapena izan da. Horregatik 24. korrikaren atarian, AEK-aren mezu eta aldarrikapena publiko egiteko baliatu dute urteurrena. Aeka gara, korrika gara, euskara gara. 45 urte eta 23 korrika geroago, korrika antolatzeko behar izan berberak ditu AEK-ak. Euskararen aldeko kontzientzia suspertzea eta dirua biltzea AEK-aren eguneroko lana indartzeko. Berori lortzeko finantzazio iraunkorra aldarrikatu dute, eta presa dutela pizkunde berri bat abiatzeko, Euskal Herri Euskalduna lortzari begira. Zeregin horretan instituzioek berebiziko ardura dutela azpimarratu dute, euskarak ez duelako dagokion berdintasunezko ofizialtasun estatusik bere lurralde guztietan. Testuinguru honetan pizkundea eman dadin. Abenduaren 27an, Bilbao arenara biltzeko deia egiten dugu. Herritarrek euskara ikasteko eta erabiltzeko erabakia edo autua egin dezaten, oso beharrezkotza jo dute hizkuntza politikako zemein neurrik lege babesa izatea. Ezagutzaren unibertsalizazioan bereziki 4 eremu aipatu dituzte. Administrazioa, hezkuntza ez formala, eremu sozioekonomikoa eta ingurune digitala. Derion aurkeztu dituzte Beldur Barik 2025 lehiaketako irabazleak. Aurten 300 lanetik gora bidali dituzte EAEko gazteek. Beldur Barik 2025 lehiaketako irabazleak jakinarazi dituzte ostiral honetan Derion egindako topaketan. Txapelketan Euskal Autonomia Erkidegoko gazteek parte hartu dute eta orotara 300 lan baino gehiago bidali dituzte. Hala baina gazte sarituak Bilbokoak, Portugaletekoak, Oñatikoak, Deriokoak eta Donostiakoak izan dira. Ikusentzunezko lan onenaren sariak desberdintasun mediatikoaren salaketa izan du ardatz, eta horregatik aukeratu du epaimaiak. Azaldu dutenez, gizonak beren ibilbideagatik baloratzen diren bitartean, emakumeen balorazioa askotan euren bizitza pertsonalera eta itxurara murrizten da. 12 eta 16 urte bitartekoen kategorian, lehen sariak maskulinitate toxikoa sustatzen duten youtuberrek gazteengan izan dezaketen eragina islatu du. 17 eta 20 urte bitartekoen kategorian berriz, sarituek bideoan espazio maskulinizatuen okupazioaren eta maskulinotasun berrien aldeko apustua egin dute. Derion ikasleekin batera Sune abeslaria egon da, eta Ekine Atorrazagazti kazetariak eta Estibaliz Pescador idazle deriotarrak gidatu dute sari banaketa. Beldur Barik topaketa Emakundek eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundiek sustatu dute eudelekin batera. Aurtengo edizio honetan Txorierriko mankomunitateak eta Derioko udalak ere antolakuntzan hartu dute parte. Abenduaren 11-arako ikamak ikasle greba deitu du gure hezkuntza euskalduna lelopean. Mobilizazioak ere deitu ditu Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Ikamak ikasle greba deitu du abenduaren 11-arako eta horren atarian agerraldia egin du Bilbon 60tik gora eragile eta norbanakoren laguntzarekin. Jakinarazi dute euskara larrialdi betean dagoela eta atzeraldian sartzen hasita gaudela. Testuinguru honetan ulertu behar dugu azken hilabeteetan logika atzerakoia duen eta forma judizial, mediatiko zein soziopolitikoa duen euskararen aurkako oldarraldia. Horren aurrean ezinbestekoa da euskalgintzaren bultzada zoldarralditik indarraldira pasatzea eta euskararen biziberritze bat suposatuko duen politika publikoak martxan jartzea. Zentzu horretan indarrean dagoen hezkuntza agortutako eredua dela salatu dute. Azken hamarkadetan elementu zentrala izan da ezagutzaren arloan salto kualitatibo nabarmena emateko. Kontrara egun indarrean dagoen eredua agortuta dago. Ez da gai ezagutza kuantitatiboki ekarpen handia egin arren kualitatiboki euskararen gaitasun maila egokia bermatzeko. Horrez gain erabilera handitzeko eginkizunean ez du herri honek behar duen jauzirako ekarpenik egin. Eta horren aurrean esan dute ikaslei dagokiela aurrea hartzea. Egoera honen aurrean ikasleok ezin gara geldirik gelditu. Hizkuntza baten etorkizuna hezkuntzatik sortu eta mantentzen da. Eta guri dagokigu eremu honetan euskara eskubide gisa aldarrikatzea. Aurreko belaunaldiek egin zuten bezala, ardura gure gain hartzea dagokigu. Ikasle mugimendua euskararen oldarraldiaren aurkako borrokan lehen lerroan egongo da. Horiek horrela hurrengo abenduaren 11-arako mobilizazioak deitu ditu ikamak Hego Euskal Herriko hiriburuetan
eguerdiko 12etan hasita. Xabat Ilarregi Leitzarra gailendu da larunbat honetan Nafarroako bertso txapelketako finalean. 1205 puntu eskuratu ditu Anaia Joanesek, baina 6 eta erdi gehiago. Gaur egin nahi dut sekula egin, dudan finalik onena. Esan eta egin, Xabat Ilarregik asmo argiarekin ekin zion larunbateko Nafarroako bertsolari txapelketako finalari. Oroitu nahiko nukena. Joanes Anaiarekin bilabesetako gidaria izan zen lehenengo ariketan, dendaria bigarrenean eta ostiral beltzaren inguruan puntuak erantzun zituen. 10 txikian Sarai Roblesen guraso izan zen eta bakarka klinikaren aurrean errezatzera eta protestara etorritakoen jazarpena bizitu behar izan. Abortuak egiten dituzten klinika bateko langile izatea egokitu zitzaion. Horiek eginda bi anaiak buruz buru aritu ziren finalaren azken txanpan, puntutan Xabat San Fermin izan zen, Joanes aldiz San Saturnino, eta horren ostean, gaixorik egondako ume bati eskolan egin dioten harrera gozoan oinarritu zen ganbarako ariketan. Azkenerako Ilarregi gazteenak lortu zuen Nafarroako txapela 1205 punturekin, Joanesek baino 6 puntu eta erdi gehiago. Nafarroako 8 finalistek hurrengo urteko Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusian kantatzeko txartela lortu dute. Esna gaitezen eta mugitu, gure mingain gure zango. Lo hartu ezkero lurronek ez du, hizkuntzarik eramango. Ta hizkuntzarik ez duen herri bat ez da herri izango. Datorren abenduaren 6an Euskal Herrian Euskarazek urteroko manifa nazionala gauzatuko du Durangon. Horrez baliatuz, Euskara izango dugu hizpide gaurkoan platoan, gure hizkuntzaren inguruan egin beharreko aldarrikapenei eta egungo egoerari buruz hitz egiteko besteak beste. Eta horretarako, 11 gonbidatu ditugu Euskal Herrian Euskarazeko bikide, Intza Gurrutxaga eta Iraia de la Torre. Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Esan bezala, datorren abenduaren 6an egingo duzute urteroko manifestazioa Durangon, zergatik da garrantzitsua aurten kalera irtetea? Jada hilabete batzuk badaramatzagu, hilabete batzuk ez gehiago, urtebete aipatu genuela edo adierazi genuela larrialdi egoeran gaudela. Eta, beraz, abia puntua da, Euskara badagoela egoera kezkagarri batean. Eta horrekin batera badagoela testuinguru global bat, baita ere, gure bezalako hizkuntza gutxitu bati, mesede askorik kalte egiten dion testuinguru global bat. Non globalizazioare prozesuarekin homogeneizazio gero eta bortitzagoa dago, eta horrekin batera baita ere ikusten dugu mundu mailan eskuinaren indartze badagoela eta jarrera atzerako eta erreakzionario horiek ugaritzen ari dirala. Beraz, testuinguru hori guztia kontutan izan da, uste dugu aurtengoan ere garrantzitsua dela eta ezinbestekoa dela Euskararen alde eta bizi dugun egoera honen aurrean kalera ateratzea, mobilizatzea eta horregatik aurtengo deialdia. Kontestua pixka bat zabaltzearen, elkarrizketa izan genuen, intzazudera hilabete batzuk hemen izan zinen, Euskara bai kalean eta bai instituzioetan zuen egoeraren inguruan aritu ginen hizketan, egoerak aldaketarik izan duela esango zenukete? Nik uste dut baietz, sumatzen dela kalean badagoela ezinegon handiago bat, alegia, orain dela urtebete adierazi genuen larritasun egoera batean, larrialdi egoera batean geundela, eta urtebete honetan, mugimendu bat izan da. Eta horren adibide, hilabete honetan zehar izango diren mobilizazio horiek guztiak. Ardura politikoetan eta instituzioetan daudenen aldetik ere ikusi da nolabait zentzu batean Euskarak hartu duela agenda politiko horretan leku bat.
Noski, hori ez da nahikoa. Orain falta dena da horri benetako edo behar dituen erantzunak ematea, esaten den horretatik benetako ekintzak egitera pasatzea, eta hizkuntza politiketan, orain 4 urte bete aldarrekatu zen bezala, eta urteak daramatzagun bezala, hizkuntza politiketan jauzi bat behar dela esaten dugu, eta beraz, horretarako momentua da orain, diagnostiko bateratu horretatik, ekintzara pasatzekoa. Gaurkotasunean, arlo juridikoari dagokionez Euskararen aurkako epaiek zer esana eman dute beste behin ere, azken asteetan, lan eskaintza publikoetako hizkuntza eskakizunei dagokienez batez ere, zer nolako balorazioa egiten duzue azken ebazpen horien inguruan? Bai, hor ikusten duguna da, epai horiek azken finean datoz egiturazko arazo baten ondorioz, alegia. Frantziar eta Espainiar estatuen menpeko gaude, eta horiek badituzte 2 konstituzio arrotz, eta konstituzio horiek une oro dabiltza euskararen normalizazio prozesua oztopatzen. Beraz, egiturazko arazo bat daukagu, eta horri irtenbidea ematen ez diogun bitartean, txoko batetik edo bestetik, orain oldarraldi judizial politiko mediatiko honekin dator, baina beti atzera eragitera behartzen gaituzte. Eta oldarraldi honekin ikusten ari garena, batez ere, eta nik uste dut hau garrantzitsua dela aipatzea, Euskal Autonomia Erkidegoan ematen ari den gertaera bat dela, zen Nafarroan egoera oso bestelakoa da, oldarraldia betidanik egon izan da, eta Ipar Euskal Herrian ere abia puntua askoz ere baxuago dago, Euskal Autonomia Erkidegoan azken urtetan egindako aleginari eta borrokari esker beste toki batetik hasten gara, eta hor dator batez ere oldarraldi hori gehien aurreratu den esparruan dator oldarraldi hori. Eta hor ikusten dugu estrategia bateratu bat badagoela, lege arrotz horiez gain, lege arrotz horien erabilera egiten dabiltzala alderdi politiko, sindikatu eta edabide batzuk ere bai, eta beraz, honek jarraituko duela horrela, espadiogu benetan egiturazko irtenbide bat ematen. Zentzu horretan, Euskal Autonomia Erkidegoan beste behin ere, Gasteizko Legebiltzarrean 2 lege aurre proiektu proposatu dituzte, kontestu hau arautzeko, zentzu orokor batean, zuen ustez nola arautu beharko litzateke alor hau? Hor azkenean baditugu Galizia eta Kataluniako ereduak, bertako hizkuntza derrigorrezkoa da administrazio publikora sartzeko, eta guk azken finean Euskal Herri Euskalduna aldarrikatzen dugun momentutik ezinbestekoa da esparru guztietan lanean arituko diren edo zertan arituko diren pertsona horiek guztiek euskara izatea. Beraz, administrazio publikoari dagokionez ere oinarrizko elementua da bertan lanean dabiltzan guztiek euskara jakitea, ez soilik arreta euskaraz emateko, baita ere euskaraz lan egin ahal izateko. Askotan hori ez dugu aipatzen, baina bertan lanean dauden horiek ere hizkuntza eskubide batzu dituzte euskaraz bizi ahal izateko. Beraz, oinarrizko edo hartu beharreko erabakia da sartzen den administraziora sartzen den langile orok euskara jakitea, eta behartuta gaude eztabaida hau administratiboki bereizita gaudelako tokian toki edo bereizita ematera, baina Euskal Herren euskarazetik argi diogu horrek izan behar duela, bai Nafarroan eta bai Ipar Euskal Herriko 3 probintzietan ere hori izan behar duela bidea. Euskara zuek ere aipatu duzu, dela urte bete esan zenutela, Euskara larrialdi egoeren dagoela, bestatzuk geldialdi, etenaldi, adjektibo ugari erabili ditugu azken aldi honetan, eta horri aurre egiteko Euskalgintzaren Kontseiluak pizkunde berri bat egon beharko litzateke aldarrikatzen du, bat egiten duzu diagnostiko horrekin. Bai, guk, orain dela urte bat aipatu zenez, Euskara bazegoela larrialdi egoera baten, eta guk baita ez, hausnarketa hori egin genuen, orduan bat gatoz ez, egindako hausnarketa baita diagnostiko horrekin ez, alde batean ikusten dugulako Euskararen erabilera ez dela igo, alegia ez, suposatzen zen Euskararen ezagutza horrek ikarriko zuela erabilera ez dela emanez, eta hortaz gain, azken ikerketek plazeratu duten bezala, alde batetik ez, arnasgunen desagerpena izango dela hemendik ez, 10-15 urtera ez baldin bada egoera aldatzen ez, poblazioaren gehiengoa biziko dela eremu erdaldunagoetan, eta
horre guztiak ez ekarriko duela nolabait euskararen desazkunde bat, ez? Eta beste alde batetik ez larrialdi egoera horretan baita sartzen da ez oldarraldi juridiko eta politiko hori, ez? Azkenean ezin dugu lertu, ez? Euskararen erabilera ez dela igotzen jendeak ez duelako nahi, baizik eta badaudelako zapalkuntza estrukturalak egiten dutenak, ez? Nolabait euskara ikasten duten hori edo euskaldunok euskara ez erabiltzea. Eta nola behar luke izan euskararen pizkunde berri horrek? Euskararen pizkunde hori guk ulertzen dugu bi dimentsio ezberdinetan, lehenengoa izango litzatekeen edo gurentzat lehentasunezkoa dela berriro, ez? Kalera ateratzea, ez? Euskaltzaleak eta euskaldunak berriro batzea euskararen aldez eta gure eskubideen alde bai euskaraz bizitzeko esparro guztietan, ez? Eta nik uste horretan, ez, lehen Intzak aipatu duen bezala, ez? Baditugula eskubideak espazio guztietan euskaraz bizitzeko, ez bakarri gure eremu pribatuetan, baita lantegietan eta baita ez administrazioan, ez? Eta hor nik uste berriro pizkunde hori izan behar dela herri mugimendu euskaldun horren antolaketaren horretan. Eta bestaldetik ez, egongo litzateke, hortik pizkunde bat abiatzea edo presio hori sorraztea instituzio politikoei eta instituzioetan dauden agente politikoei. Orduan nik esango nuke alde horretatik badoala pizkunde berri hori. Euskal Herrian euskarazen lanari dagokenez, ekintza ugari egin ohi dituzue urtean zehar, azken hilabeteotan esaterako Tindeder ekimena jarri duzu martxan, zer nolako balorazioa egiten duzue ekimen honen inguruan? Momentu honetan ekimena badago gauzatzen ari da ez, asmoa zen ez, gazte asanbladak edo gaztetxeko asanbladak euskararen buelta batzea, eta hori egin genuen kurtsazieran, irailaren hasieran, eta momentu honetan behin bikote horiek eginda, guztiak jarri dira harremanetan, guztiek egin dituzte euren plankintza propioak, egunak daude erabakita eta publikatuta sare sozialetan ez, eta guk esango genuke nahiko harrera ona izan duela proiektuak, 30 taldek izena eman zutela bere momentuan, eta beste batzuk ez adierazi digute daukatela asmoa, baldin badago beste edizio bat ez, horretan parte hartzeko, eta nik uste horrek adierazten duela beste behin, gazte mugimendu horrek baduela benetako konpromiso bat ez euskararekiko, eta nahi duela euskararen borroka horretan lehen lerroan egotea ere bai. Orduan, oso pozik proiektuarekin eta proiektuaren harrerarekin bai. Hala ere, tamalez, ekintza batzuen ondorioz, epaitegietan ere izan zarete, horreko elkarrizketan epaitegira joatekotan zinen, eta isunak ordaintzera ere zigortu zaituzte. Badauzue momentuetan halako prozesurik irekita? Justu joan den irailaren 27an beste Euskal Herrian euskarazeko laukidek egin zuten ekintza bat, Akitaniako departamentuaren egoitzan, Baionan, eta atxilotu zituzten, gainera bi egunez egon ziren atxilo komisaldegian, larunbat eta igandea. Beraz, hor ikusten dugu baita ere badagoela jarrera aldaketa bat euren aldetik, behin eta berriz gertatzen ari den gauza baten aurrean beraiek ere ari direla estutzen apur bat kontua. Eta ikusiko dugu, aber zer gertatzen den, izango dute epaiketa otsailaren 5ean, beraz ikusiko da, ea zer zigor jartzen duten, eta horrez gain epaiketan bertan baita ere ikusiko da zer gertatzen den euskarari dagokionez. Aurrekoan ez zitzaigun utzi euskaraz deklaratzen, oraingoan ere aukera asko egongo da hori gertatzeko, beraz berriro ere baliatuko dugu egoera hori salatzeko jasaten dugun zapalkuntza hori guztia. Prisma baikorragoa jartzearren, abenduaren 6tik haratago baduze beste proiekturik eskuartean? Bai, haian aipatzagatik eta martxan dagoena eta horretan gaudena, apirilaren 28an eta 25an ez, orain dela bi urte bezala egingo dira Euskaltzale Independentiston topaketak Azpeitinez, eta horretan egongo da ez, tarte zabal bat euskararen egoeraren inguruan hausnartzeko, baita euskarak dituen erronka berrien
horien inguruan hausnartzeko, eta egongo da ere bai aisialdiro lotutako eskaintza bat. Orduan, nik esango nuke hori dela batez ere momentu honetan badaukagu hemendik edo urtarrietik edo manitik aurrera egingo dugun egitasmo nagusienetarikoa. Eta amaitzeko, mobilizazioarekin amaitzearren ere, gonbidapenik luzatu nahi zeniokete biztanleri datorren abenduaren 6 horretarako, edo zer esango zeniokete bertaratzeko dudatan dagoen edonori? Pixka bat, elkarrizketan aipatu dituen gai horiek guztietatik laburbilduz edo larrialdi egoera batean gaudela, eta egia da lehen pizkunde hori egon zenean, 60ko hamarkada amaieran, egoera larriagoa zela, edo beste abiapuntu beragotik hasten ginela. Eta hor lortu zela, hortik irtetea, eta gaur egun gu hemen balima gaude euskaraz hitz egiten, dela milaka euskaltzalek egindako urte guzti hauetan borrokari esker. Beraz, egoera larria da, baina lehen egin zen, orain ere egin dezakegu, kontua da euskara, lehen aipatu bezala, lehentasunera ekarri behar dela, arlo guztietatik, maila individualean, kolektiboan, instituzionaldetik, eta lortu behar dugula berriro ere olatu hori piztea eta euskaren aldeko borroka hori indartzea. Eta zentzu horretan, abenduaren 6koa hitzordu garrantzitsua izango da, kaleak hartzeko eta euskaren borroka kalean erdigunean kokatzeko momentua izango delako, baita ere indarrak hartzekoa eta ikustekoa kolektiboki indarra badugula, euskaldun ugari gaudela gaur egungo egoeraren aurrean egoera horri buelta emateko gogoz eta nahiarekin. Eta beraz, abenduaren 6an gonbidatzea Durangora etortzera, eta lehen aipatu bezala, egunerokoan norbanako gisa euskaren borroka aurrera eramatea, bai jarrera desobedienteak landuz, intsumiso jarrerak hartuz, eta azkenean zapaltzen gaituen eguneroko kontu bat delako, eta ekintza txiki bat ere askotan gauza handi bat delako bizigun egoera honetan. Aldarrikapen eta gonbit horrekin utziko dugu gaurkoan elkarrizketa, Intzagurtxaga, Iraia de la Torre, mila esker 11 etortzeko tartea autopatu izanagatik. Eskerrik asko zuei. Mila esker. Gaurkoan EH Sukarra taldearen agurren balada bestearekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Hau da nire ondare guztia, piztu dut ilzuziria, asfaltoan ernalduko den lilia. Iraganaren ilargi printzak, joan zirenen bizitzak, bildu ditzala, aizete bortitzak, erreka bazterrak, Orbel gorriez jantziko dira udazken atzeratuan ezinez. Garai honenen legez, gure irautzaren testamentua plaza beteetako neoizko irudietan. Zuretzat belaunaldi galduen poetak altxatu du begirada, zeruan egizatuz agurren balada. Hemen geratzen zaigun dena, mendeetako sormena, kea eta utxa